Kaixo, aurten ekonomia zirkularraz eta bioekonomiaz hitz egin dugu. Diseinuaz ere bai, diseinu inklusiboa hain zuzen. Eta Teknopolisen birziklatzen dugunez gaur bien batura den gai batez hitz egingo dugu. Ekonomia zirkularra gehi diseinua, ekodiseinua. Eta zergatik den garrantzitsua kontzeptu hau. Datu bat, ekodiseinu irizpidetan garatutako produktu batek 80%raino murriztu dezake ingurumen inpaktua. Ez dago gehiago esan beharrik, ezta? Edo bai, has gaitezen! Diseinua da produktuen eta zerbitzuen big bana. Alegia, hor hasten da dena. Diseinuaren egitekoa definizioz, irtenbideak, soluzioak eskaintzea da. Hausnarketa prozesu baten emaitza da. Non beharra, han aseko duen produktua edo zerbitzua. Tira, ez beti. Azken aldian, diseinuaren funtsa edo lehenengo pauso horren aurretik, beste bat sartu da. Errealitateak bultzatuta, beste behar batzuei kasu egiten hasi da. Norbanakoaren beharrei erantzutetik, planetari arreta jartzera pasatu da, eta ingurumen arazoak konpontzeko tresna ari da bihurtzen. Horixe da ekodiseinuaren oinarria. Oraintxe esan dugu, diseinuak soluzioak eman behar ditu. Jasangarritasuna aspaldi iritsi da ekonomiara eta geratzeko asmoarekin. Europako Batasunak 2050erako karbono dioxidoaren emisioak murrizteko bere ekonomia araudi guztietan sartu duen baldintza da. Ekonomia eta ingurumena uztartu ditu eta ekonomia zirkularraren aldeko apustua egin du. Baina ez da bakarrik berreskurapenean, birziklapenean eta berrerabileran geratu. Pausu bat haratago eman du energia eta lehengaien erabileraren efizientziaren alde. Eta hau nola lortu duen? Produktuen sorreratik hasita, hau da, diseinutik. Hasieratik produktu baten bizitza erabilgarria eta izan dezakeen bigarren bizitza bat irudikatzen denean, ekodiseinuaren aldeko apustua egiten da. Eta ekonomia zirkularrari eta jasangarritasunari aukera bat eman zaie. Horrela, lehengaien erabilera murriztu egiten da, eta ingurumenean uzten duen aztarna txikitu. Ioben, Euskadiko Ingurumen Agentzian, Europatik datozen ingurumen irizpideak politika publikoetan txertatzen dituzte. Lan egiten dute ingurumena hobetzeko, eta faktore hori sektore guztietan integratzen lagunduko duten tresna publikoak sortzeko. Horietako bat da Basque Circular Hub, Euskadin ekonomia zirkularreko zerbitzu aurreratuak eskaintzen dituen zentroa. Hemen ekonomia zirkularraren iraultza gertatzen ari da, gehiegi esatea ote da. Hemen gazteak elkartzen ditugu, Europako legealdiak sortzen dituen erronka berriei buruzko prestakuntza osagarria ematen zaie, ondoren enpresetan sartzen dira praktikak egin ditzaten, enpresei ere laguntzeko. Eta helburua da enplegagarritasuna hobetzea, eta Euskadiko lan merkatuari ekonomia zirkularraren arloan trebatutako gazteak ematea. Eraldaketa hori bultzatzen laguntzeko. Zer funtzio du ekonomiaren puzzle honetan ekodiseinua? Ekodiseinua azkenean produktuaz ari da. Produktu bat nola diseinatu, sortu eta ekoizten dugun azaltzen du. Ekonomia zirkularrean produktua funtseskoa da. Elementu gehiago ditugu, baina esan dezakegu ekodiseinua funtsesko osagaia dela ekonomia zirkularrerantz aldatzeko estrategia horren barruan. Makina guztiak martxan jartzen dituen lehen urratsa da, ezta? Eguneroko lanean egiten dugunari begiratzen diolako. Eta gero elementu gehiago eranzten ditugu. Baina bai, ekodiseinua da eraikitzen hasteko ardatza.
Kaixo zara? Kaixo. Gaiztoak izaten hasiko gara? Bueno, nik ekodiseinua entzuten dudanean zera etortzen zait burura, ezta? Marketing adituek orain ere egin dute eko jarri diote kontzeptuari aurretik eta gehiago salduko dute. Ez da ekodiseinuaren ideia, ez da? Ez, pena bat da, ze askotan ekodiseinua greenwashing praktiketara lotzen da edo lotzen zaio, baina berez ekodiseinuaren ideia nagusia da informazioa eukitea ingurumen inpaktuari buruz eta horrela erabakiak hartu ahal izan horretan zentratua, ez? Produktu edo zerbitzu baten ingurumen inpaktua. Hori benetako ekodiseinua, ez ordezko gauzak. Eta horretarako erabiltzen dena da bizi zikloaren analizia. Horrekin ebaluatu daitekelako produktu edo zerbitzu baten bizi zikloaren fase guztiak. Baliabide naturalak erausten diren tokitik, produktua bere bizi zikloaren amaierara heltzen den arte. Produkzioa, eraldaketa eta salmenta kontuan hartuz. Inpaktu hori hainbat alorretan neurtzen duzu, ezta? Zein alorretan edo zein faktoreri erreparatzen diozu gehiago? Ezagunena karbono aztarna da, CO2 toneladatan edo kilogramotan neurtzen dana, baina bebai ingurumen inpaktuak beste mota askotakoak daude. Energiaren kontsumoa, baliabideen kontsumoa bebai, hori da, lehengaien erabilera, eta baita ere uraren kontsumoa, azkenean ur litroak bebai ingurumen inpaktua. Eta horrek guztiak emango digu, bizi zikloan ze eragin edo inpaktu duen, ezta? Honena adibideen bidez azaltzea izango da, ezta? Ekodiseinuaren adibideak erakutsiko dizkizuegu oraintxe, has gaitezen. Hemen daukagu, igual ezagunenetariko bat, Ternoa enpresak egiten duena, eta hau da itsasotik jasotako arrantza sareak, birziklatuak direnak, material birziklatu hori arropan sartzen da. Hori da. Eta horrela materiala urresten da eta ingurumen inpaktua ere. Gehiago? Diseinuzko aulki bat, hau produktu konplexuagoa da, ze material gehiago daude, eta kasu honetan, Zita Biplas enpresak diseinu fasetik pentsatu du produktu hau non bukatuko duen, edo nola birziklatu alden, eta nola desmontatu amaiera hori errazagoa izateko. Hasieratik nola bukatuko duen 1000 aldiz edo milioika aldiz erabileta gero, ezta? Hori da. Eta, apurtxu bat konplexuagoa den produktua, hau da Estokolmoko tranbia, CAF enpresak egindakoak, eta CAF enpresak hemen egin duena, bizi zikloaren analiziaren bidez ikusi du, aspekturik garrantzitsuena dela energiaren kontsumoa eta hori murrizten saiatu da. Horrela, ingurumen aztarna murrizten du eta kontsumo hori diseinuaren edo ekodiseinuaren fasean, ezta? Hori da. Eta, beste adibide bat ikusteko, ez dana zentratzen bakarrik birziklapenean eta energiaren kontsumoan, hau da lagundutako direkzioan, ez? Hori da. Eta kasu honetan, enpresa honek, Watt enpresak, pieza hauek berreskuratzen ditu. Kotxe zaharretatik. Kotxe zaharretatik eta birmanufakturatzen du. Horrela, materiala aurrezten da eta honen ingurumen inpaktua ere. Kasu honetan, garrantzitsua da, ez dela bakarrik birziklapenean zentratzen, baizik eta produktua berreskuratzen dela. Ze azkenean, askotan pentsatzen dugu, ekonomia zirkularra, birziklapena da, eta kito. Ez, azkenean produktuak balio gehiago dauka, eta produktu osorik berreskuratu alba dugu, asko hobeto. Eta azken adibideak asko ditugu eta hau ere gertuko guztio poltsikoan eramaten dugun mugikor segapota horietako bat, eta hemen ere ekodiseinua erabili, aplikatu daiteke. Hori da. Hau Gasteizeko enpresa bat da, 5 gaztek osatzen dutena, eta hemen egiten dutena da telefono hauek berreskuratu eta erreakondizionatu berriro saltzeko, ez? Eta ezaugarri garrantzitsu bat da, sakelako telefono hauetan da, inpakturik handiena
fabrikazio fasean dagoena. Hortaz garrantzitsua berrerabiltzea. Hori da, berrerabiltzea eta bizizikloa luzatzea ahalik eta gehien. Ikusten ari naizena da, alor, sektore, produktu, zerbitzu, askotarikoetan aplikatu daitekeela. Ekodiseinua ez da, denerako balio du azkenean. Bai, azkenean ekodiseinua olako gauza berri bat dela ematen du, baina helburua da ekodiseinua ja zeozer estandarra izatea. Ez izatea produktu hau ekodiseinatua dago, ez, ja produktu danak hasieratik ekodiseinatua izatea eta ez izatea ezaugarri berezi bat. Ekodiseinuaren adibideak nahi beste aurkitzen ditugu eta edozein ekonomia arlotan. Zer material ez dago eginda parke hau? Zein da egituraren lehengai nagusia? Pieza gehienak edukiontzi horira botatzen ditugun hondakinekin egindakoak dira. Adibidez, irudietako hau egiteko 400 kilo plastiko birziklatu erabili dituzte. Jolas enpresak ekoitzi du. 80. hamarkadan aitzindariak izan ziren egurrezko parkeak egiten, eta 2017an norabidea aldatu zuten. Analisi estrategiko batean ikusi gendun, kompetentzi gogorra gendula, bai Europa ekialdetik zetoztinak eta bai Espainiko hegoaldetikan eta bai Asia aldetikan ere bai oso kompetentzi gogorra gendun preziotan. Ikusi gendun, balore gehigarri bat txertatu behar gendula gure irtenbideetan. Eta horrela, hasi ginen material jasangarrien bila. Materiala Alemanian topatu zuten. Hango enpresa batek plastikozko hondakinen birziklapena egiten du, eta hainbat formatako piezak sortzen ditu. Jolasen pieza horietatik parkeak egiteko gehien interesatzen zaizkienak aukeratu eta transformatu egiten dituzte. Arostegi plastiko batean bihurtu geaz, plastikozko piezak etortzen zaizkigu, forma ezberdinekoak, eta hemen egiten dituguna da moztu, taladratu, baita ere kurbature bai, eta oso material xamurra da, kolokialki madera plastika ditzezaio, orduan, egurra transformatzeko erabiltzen dian erramintakin eta ekipoekin transformatu daiteke. Konpetentziari aurre egiteko beharrak sustatuta iritsi ziren plastiko birziklatuzko parkeak egitera. Baina horrekin batera, ordura arte parkeetan ohikoak ziren zura eta altzairua baino bertute gehiago zituen material batekin egin zuten topo. Umea ginean, altzairuzko jolasparketan ibiltze ginean da, erdoia jota zehon. Gero, beste batzutan, zurezkoak, gu izan ginean aitzindaria zurezkoak egiten, baina bi urtero edo urtero beren mantenua behar du lijatu, berriz pintatu, baita ere vegetazioak eta insektoek eta ez eragiteko. Berriz, plastikoak danu dakigu, ez da usteltzen, biziraupen luzea dauka, mantenurik ez du behar, eta garbetzeakoan bai olio, bai jaboi, bai azidok ere eta ez diote eragiten, orduan esango nuke material oso ona dela. Plastiko birziklatua lehengai nagusi duten 100 parketik gora egin dituzteia da, eta birziklatu duten plastikozko hondakin kopurua 570.000 kilokoa da. Era honetan, euren ekoizpenak sortzen duen karbono aztarna murriztea lortu dute. Kasu batzuetan, 190 CO2 gutxiago sortzea lortu dute. Jolas enpresak ekoizten dituen parke hauek berritu edo aldatzeko garaia iristen den egunean ere, posible izango da plastikozko piezak birziklatzea. Hala, ekonomia zirkularraren gurpila ez da eteten.
Euskadin, 400 enpresa baino gehiagok txertatu du ekonomia zirkularra bere eguneroko jardunean. Kaixo Alexander, Kaixo. Zirkularitatea lortzeko edo egia, errealitate bihurtu dadin ekodiseinua pieza garrantzitsua da? Bai, ekodiseinua da ekonomia zirkularren pieza garrantzitsuena. Ingurumen inpaktua 80% diseinuen fasean erabakitzen da. Datu hori ikaragarria da. Hori da ikaragarria, gero hori da alduzu ikusi inpakto osoa produktu guztietan, sektore guztietan. Nola gaude Euskadi mailan, ez? Ekonomia zirkularrari dagokionez, ekodiseinuan, ze puntutan gaude? Hemengo enpresak benetan aldut esan, azkenengo 20 urtetan egin dituzte aldaketak itzela. Zer gelditzen zaigu egiteko? Nik uste dut da sakondu egin behar dugula hau, sektore guztietan sartu ekonomia zirkularra, ze aukera bat da oso potentea gure enpresak hor merkatua zabalagoa aukiteko eta ingurumen inpaktuak murrizteko, ezta? Mondragon Unibertsitateko errendimendu handiko mekanizaziorako laborategian gaude. Mekanizazio bidezko produkzio prozesuak hobetzeko helburua duen espazio bat da, eta hemen ere jasangarritasuna lantzea lehentasunetako bat da. Ekonomia zirkularrerako bidea nola egin aztertzen dute, eta mekanizatuak ingurumenean duen eragina txikitzeko moduen bila aritzen dira. Energiaren kontsumoa gutxitzearekin batera, bi alderdi nagusitan ari dira lanean. Batetik, erauzten dugun txirbilaren birziklapena. Zenbat eta txirbil gehiago birziklatu, orduan eta energia kontsumo eta CO2 aztarna txikiagoak izango ditugu. Eta bestetik, lubrifikatzaileek duten inpaktua aztertzen ari gara. Mekanizatuan, piezak eta erramintak hozteko erabiltzen direnak. Izan ere, eragina handia dute energiaren kontsumoan eta uraren zein lurraren poluzioan. Eta baita langileen osasunean ere. Tradizionalki, piezak eta erremintak hozteko eta lubrifikatzeko, zein fabrikazio prozesuan sortzen den txirbila ebaketa zonatik ateratzeko, taladrinak erabiltzen dira. Ur eta olio nahasketak dira, eta tresneriak gehiago irautea egiten dute, baita kalitate hobeko piezak sortzea ere. Baina poluitzaileak direnez, osgarri jasangarrigoak behar dira, eta Mondragon Unibertsitatean CO2 likidoarekin ikertzen ari dira. Ez da eman gehiago kutsatzen ez, azkenen CO2 hau da industriako beste prozesu batzutan sortzean emisioetatikan berreskuratzean zehoze, gero likua huitea, eta presubizio egitea eta tanke batzutan gorde. Eta gero CO2 hau erramintara eramateu, eta han presioa guztiz galtzeo, eta presioa azkar galtzeo honez temperaturare oso azkar zeizea. Eta hola lortzeu erraminta oso azkar hoztea, eta gero CO2 hau atmosfera jutean ez do makinan inungo arrasto ikusten o piezan, eta garria. Jasangarritasunarekin batera, ikerketa talde honek badu beste lehentasun garrantzitsu bat, digitalizazioa. Fabrikazio prozesuak hobetzeko, digitalizazioak dituen bertuteak ikertzen dituzte. Proiektuetan modelizazioa, biki digitalak, datuen analisia eta adimen artifiziala txertatuz. Bilatzen duguna da aurreikuspen gaitasuna garatzea, mekanizatuan gertatuko dena ezagutzeko. Hala, prozesuen doikuntzak arinago egingo dira, modu efikazagoan. Eta arazo bat sortzen denean ere, arinago erantzungo diogu. Esaterako, digitalizazioa, mekanizatuak gainazalen nakaberan sortzen dituen kalteak murrizteko giltza izan daitekeela ikusita, simulazioekin ari dira lanean. Kontua da, mekanizatua piezen fabrikazio prozesuaren azken pausoa izaten dela, eta beraz, ezinbestean gainazalaren propietateak eraldatzen dituela.
Eraldaketa horiek ez dira nola nahikoak. Izan ere, gainazalari bakarrik eragiten badiote ere, lehenengo 100 mikra horietan, hau da, lehenengo 0,1 milimetroan gertatzen den propietateen galerak, piezaren funtzionalitate nagusiak arriskuan jarditzake, korrosioaren eta nekearen aurrean duen portaera adibidez. Eta hori zenbait kasutan larria izan daiteke, aeronautikan esaterako. Gure ideia da, gainazal propietate horiek esan genezake eraldatzea gure alde. Eta holan, piezaren funtzionaltasuna ez gutxitzea baizik eta hobetzea. Eta horretarako bi enfoke daukagu. Alde batetik daukagu simulazioa eta beste-bastetik esperimentala. Normalean, enpresek esperimentala bilatzen dute, ze da egin duten azkenengo 50-60 urtetan, eta horretan sinisten dute. Eta simulazioan sinistea ez da inerreza. Horregaitik erakutsi behar diogu honen posibilidadeak. Zein da alde txarra esperimental aldetik? Azkenean, denbora kostatzen duena, denbora, dirua eta inpaktu medioambientala nahiko altua da. Simulazioak ze dauka bere alde, azkenean, lortu genezake variable asko ateratzea eta informazio ugari, denbora motz batean, eta inpaktua jeistea. Ez ditugu behar materialik, erramintarik, ez da zer. Probak esperimentalki, hau da, piezak fisikoki fabrikatuz egin beharrean, virtualki, simulazioekin burutuz gero, desabantaila horiek saiestu daitezke. Hemen ikusi genezake nola sortzen den biruta eta nola geratzen den mekanizatutako gainazala. Koloreek deformazio plastikoa erakusten dute. Kasu honetan gorria, gero eta deformazio plastiko altuagoak erakusten dituzte eta kolore urdina gero eta baxuagoak. Gure helburua da dena urdina izatea, baina ezinezkoa da. Azkenean beti izango dugu deformazioaren bat gainazalean. Orduan gure idea da, baketa baldintzak aldatuz edo estrategia aldatuz, ahalik eta kolore urdinen lortzea. Eta hori, esperimentalki ikustea nahiko zaila da, baina simulazioekin aldaketak azkarrak eginez, simulazio bat botata lortzen dugu horren emaitza nahiko denbora motzean. Bestalde, digitalizazioak mekanizazio bidezko prozesuak hobetzeko eskaintzen dien beste baliabide bat, makinetako barne eta kanpo sentsoreak dira. Haietatik jasotzen dituzten seinaleek informazio oso baliagarria ematen diete. Guri ahalbideatzen diguna, digitalizazioa da, makinaren barneko seinaleak, barneko informazio hori, askoz zabalagoa eta askoz informazio gehiago eta azkarrago daukitzea. Eta seinale horiek aztertuz, helburutarikoa da nola baite makinari inteligentzia apurtxo bat gehitzen joatea. Hala nola, erreminta gastatuta dagoen, edo zer lanian ondo ari dan, edo ez, makina berak informazio zehatzagoa langileari ematea. Laguntzeko lan hori ondo ateratzen eta lehenengoan ondo atera dadin. Ikerketa mailan egiten duten lanaz gain, laborategi honek Euskal Herriko enpresei berrikuntzak txertatzen laguntzen die. Uno de los grandes problemas con los que se encuentra Europa y por supuesto Euskadi. Europan eta Euskadin dagoen arazo handienetako bat da, zailtasuna dagoela oinarrizko ikerketan lortutako emaitzak merkatura eramateko. La razón de ello es que horren arrazoia da zaila dela fabrikazio inguruneetan emaitza horiek probatzea, lehentasuna eguneroko lanak duelako. Horregatik enpresa txiki edo ertain baten oso antzekoa den espazio honek emaitza horiek probatzeko eta enpresentzat interesgarriak diren ikusteko aukera ematen du. Horretarako puntako ekipamenduak dituzte. 5 ardatzeko makina bat pieza konplexuak egiteko, zelula robotizatu bat edota mikromekanizazio gela. Azken honetan dagoen makinak erreminta oso txikiak erabiltzeko aukera ematen du, eta dimentsio txikitan mikratako zehaztasuna eskatzen duten piezak lantzeko gai da. Doitasun handia behar duten sektoreetan erabili ohi den makina bat da, esaterako inplanteak egiteko edo erlojugintzan. Baina ez da erraza edozein enpresak eskura izatea, hala, batzuek Mondragon Unibertsitatera jotzen dute lehen probak egitera. Enpresa hau ondala urte batu sortu zen, baitxe hemen arrazaten, enpresa txiki bazan, bertan sortu zen, eta beraiek daukaten jakintza edo ezagutza maila bada diseinatzeko orduan, eta ordenagailu zitzen da, simulazio egiten da, baina simulazio guzti horiek gero kontrastatu egin behar dira esperimentalki, orduan lehenengo piezatxo horiek, lehenengo
probetak, lehengo prototipoak, fabrikatzeko biderik ez zeukaten, enpresa industrialetan nahiko lan oso berezia dira, entorno honetan garatzen ditugu horrelako lanak. Zehazki mikrofluidikako txip batzuk egiten ari dira. Fluidoak nahasteko erabiltzen direnak bioteknologian eta ingenieritza farmazeutikoan adibidez. Fluido kantitate oso txikiak piezaren kanaletatik euren kabuz kapilaritatez mugitzea da helburua, ponparik erabili gabe. Horretarako kanal horiek oso estuak izan behar dute, 0,1 milimetro baino zabalera eta sakonera txikiagokoak, eta horiek egiteko ezinbestekoa da halako makinak erabiltzea. Proiektu honen bidez, beraz, Mondragon Unibertsitateak enpresari lehen garapenean laguntza handia eskaintzen dio eta horrekin batera, formakuntzarako ere aberasgarria da. Izan ere, makina maneiatzen ari dena ingeniaritza mekanikoko ikasle bat da. Enpresarekin hitzarmen bat duena proiektuan parte hartzeko. Prestaketa duela praktikan jarriz. Hortaz, errendimendu handiko mekanizaziorako laborategi honetan ikerketa lana, enpresen berrikuntza sustatzeko laguntza eta formakuntza uztartzen dira. Hilabete eskas, 26 egun hain justu, 624 ordu, 37.440 minutu. Horixe baino ez da gelditzen aurtengo on zientzian parte hartzeko epea itxi arte. Elluiarrek eta DIPC antolatzen duten zientziari buruzko bideo lehiaketak 13. edizioa du. Berriz esan beharralda, zer egin behar den. Bale, hemen informazioa. Gai zientifiko edo teknologikoi buruzko bideoak aurkeztu ditzakezue, euskaraz, gazteleraz edo ingelesez. 5 minutu baino laburragoa. Kriston ilusio egin digu familian saria jasotzea. Eta sariak eurotan. Divulgaziozko bideo honenarentzat 3.000, euskarazko honenarentzat 2.000 eta gazte sariak 1.000. Lanak bidaltzeko azken eguna esan bezala apirilaren 26 da. Oraindik garaiz zabiltzate eta oporrak tartean izan da gainera, aitzakiarik ez dago. Agur!